Y epa laguno ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Total War Warhammer bira eta hemen daukazue zuzeneko Total War Warhammer bi DLC berriaren zuzenekoan lortu ez nituen pertsonaian eta erregimendu berrien bideo hau. Total War Accesen bidez lortu daitezke regimendu hauek eta pertsonaiak. Total War Accesen konturik ez baduzu, egiten bate sortzen duzu eta aukeratzen duzu kasu honetan ogroak esaterako, eta konektatzen zara Accesen bitartez aldi Steamera eta bera jaisten ditu bakarrik. Ogro hauek erabili daitezke kanpainean, bataia pertsonalizatuetan eta suposatzen dut multijokalarian jokatzeko aukera izango direla. Baina hauek ikusteko eta apur bat komentatzeko bataila pertsonalizatua. Vale. Aukeratzen duzu edozein fakzio, naiz eta lorea kontuan hartzen baduzu, ogro unitateak bretoniarekin ezingo litzateke egon. Bretoniarrek daukante kontzeptu bat, eta da ez dituztela mertzenarioak inoiz kontratatzen. Beraz apur bat loretik kanpo dago. Beraz hartuko dugu imperioarekin, jarriko dugu general normal bat, eta jarriko ditugu ogroak ez daude hemen. Bai, hemen daude ogro unitate hauek. Vale, lehenengoak ogroen zalditer izango litzateke. Armadura potente daukate, akorazatuak daude, korazak zeharkatzen ditu. Potentek dira eskuz esku, defentsan agian euren ahulgune izango litzateke, baina beldurra sortzen dute, edo terror kasuan. Eta beratzi unitateek osatzen dute. Gero hemen ogro normalak, korazak suntzitzen ditu. A ber, hau zer da? Vale, zu kargatzen baduzu eta zure etxaia defentsa posizio batean baduzu, unitate honek bakarrik galtzen du bonifikazioaren kargaren erdia. Beldurra sortzen du, eta horretaz aparte esan dudana, eta setietarako erasotzaileak. Ogroak arma dobleekin, korazak sarkatzen ditu, infanteriaren kontra dago, eta defentsan dauden etxaiek bere bonifikazioaren kargaren erdia kentzen diote. Suposatzen dut lantzariekin izango dela, agian espatariekin ez litzateke horrelakorik gertatuko. Gizaki janleak, vale, korazak esarkatzen ditu, unitate handien kontra eraginkortasunen daukate, bonifikazio karga handiagoa da, abiadura nahiko handia ogroak izateko, eta horretaz aparte beldurrak eta eske gauza da azaltzeko miedo eta terror ez dakidela nola
azaldu modu simple batean. Baina, bueno, eta azkenengoak gizaki jatunak. Bale, hauek dira proiektil unitateak, nahiko heltzen dira, bonifikazio karga, bueno, ez dago txarto, eskuz esku nahiko ondo gitzen dira proiektu unitatea izateko. Bale, behin hau ikusita, unitate hauek doainik lortu daitezkela, supotsatzen dut DLC berria, azkenengo DLC-a ez baduzu ere, aukera hauek dituzula, kanpainan jogatzeko eta bar. Ba, esango nuke, Total War Warhammer 3a aurrez aurretik enkargatzen baduzu, ba, doainik izango den fakzioa edo izan daitezkela ogroen reinua, beste guztiak badaudelako, eta izan daiteke apur bat jendea tentatzeko. Eta horrekin agian izango litzateke Total Warhammer 3an edo ogroak, Warhammer bitik, Kislev eta Kaosaren fakzioak. Printzipioz, Korne, Zench, Slanes, Nurgle eta Kaos absolutoa. Baina, bueno, hori espekulazioa da. Osea, lau jainkoak seguro, Kaos bestea, ba... Ni pentsatu nahi nuke baiet, baina agian... Bueno, ikusiko da. Eta, bero, beste... Atera duten beste unitatea izango litzateke ere Total War Accesen lortzen dena. Izango litzateke xamana eriotzaren magia erabiltzen duena. Eta, bueno, joango gara ogoroa gertuagotik ikustera, ea zer moduz moldatzen diren eta ea zer moduzko itxura daukate. Baina hori, nesango nuke, ogroen fakzio izango dela Total War Warhammer batean norskatera zuten moduan, edo baretona izan zen. Bueno, bietako bat zela, seguro. A ver. Bueno, gero ogroak ere ez dira asko izango unitateetan, baina boteretxoagoak izango dira. Elite unitateak asko ere erregimendu txikagoak dira. Agian unitate, lantzaren unitate ba izan daitezke demagun 80, ba eliteak ba, agian dira 15. Ulertzeko eta bar. Claro, espekulazio egin dut, behin informazioa muzurren aurrean izan dezitut 50.000 izen botako eta horregira, 18, 12 eta 9. Zu gatu zeitez izkina batean. Eta lehen da ikusiko ditu horko ogroen zalditeria. Bale, osea, pasada bat dira. Hor hemen... basurde antzeko honekin, baina agian basurde hau ezu jaten zaituzte, ere bai. Eta hemen, ba bueno, buruzoi gaiztuak. Beraz, kanpaina baten edo frogatu barko ditugu ziurazki, bale. Gero hemen, bi esku dituzten ogroak. Vale, maioak dituzte, piratak dirudite hemen bere pistolatxoa. Eta guzti gogoratzen da apur bat arma honekin
kolek eguzki jalea, edo eguzka jaten duena, baina hemen tximistak zituen eta hemen ez. Bueno, ez daude gaizki. Vale, orain hau izango dira proiektilak dituztenak. Osea, eskinak politak direla aitortu barra daukat. Hemen gure ogro piratak. Hor arkauz batekin, hemen ez da sablea. Bueno, hor espada batekin, baina espada horrek dauke izen alfangearekin. Hor beste bi labanatxo. Bere sombreruarekin eta guzti, eta beste batzuk badamate hemen sapi bat buruan. Vale. Gero hemen ogro normalak. Supoezen izango direla ogroetan infanteria basikoa. Gero egia da ogroak ere noblarrak dituztela, izango litzatekela goblenak moduan. Eta hemen, bueno, batzu buruzeiak, besteak ileapur bat. Eta azkenik hemen ogroak arma bikoitzekin, jartzeko modu cinematografikoa. Eta badute garrote bat eta alfange bat. Eta orain godugun izango da. Guztiak lerro batean jarri. Kapturatxo txiki bat egiteko. Esaterako hor gainera gorri kontraste horrekin uste dut nahiko elegante geratuko direla. Eta orain bai bataia hasiko gara. Eta mugituko ditugu zonalde horretara. Eta generala flanko batetik handik ez dutelako ikusten. Vale, motuko dira ona. Beraz, posizio gara izango dugu guretzat eta hori mesedegarri izango da. Eta zuek, joan horra. Zuek tiregin horra, zuek horra, zuek horra eta zuek horra. Karga nahiko min egin dut egia da. Hoiek ez esku nahiko ondo ibiliko dire eta ikusiko ditugu apur bat animazioak borrokan eta eskoso handiak dira, vale. Banda de muerte izango zen hori. Penalizazioak eta guri emateko. Animazioak eta ondo daude. Printzipioz gure indarrak eta eurenak antzerakoak dira. Beraz, hemen garaipena batentzat edo bestearentzat izan daiteke, zuek erretirat. Espero dut itzuliko zaretela, zuek jarraitu hor mina sartzen, eta zuek joan horra. Horra, eta zu, joan zaitez horra.
Gero egia da egin behar dela armada bat konpentsatua, izan da bur bat erakustearren nola moldatzen diren eta bar borrokan. Armadura gehiago hor. Zuek jarraitu hor tiro egiten. Jarriko diogu gauza gehiago. Non. Akara, dira ogro mertzenarioak. Ezberdina izango da. Bueno, apur bat mekanikak ikasteko eta bar. Bazen horra. Bueno, zu ondo zaude, txartorez ez zaude. Bale, itzultzen dira. Egia da ere eurak gu baino asko gehiago direla eta hori nabaritu egiten da azken finean. Defentsa gehiago guretzat. Zuegor. Ez da komen egitea unitate bat guztia elitea. Orokorrean txarta deratzen delako. Agian kanbaino batean bai, azkenean lortzen dituzun bonifikazioak eta bar potenteak direlako. Nea, bueno, uste dut interesgarri izan daitezkela. Hor borrokara berriro. Eurak ere egun baina asko gehiago ziren, beraz, ba bueno. Horrek abantaiak ere baditu, baina egin behar du zapur bat, armada bat, konpentsatua dagoena. Funtsezkoa da magia izatea. Izango da Victoria Pirrika, suposatzen dut. Hori da, osea, Total Warhammerren magia edo errunak ipotzen kasuan beharrezkoa da. Hori ez dela beharrezkoa esaten badizute, gezurra da. Hori argi izan dezazuela. Victoria Pirrika, gu eurak baina asko ere gutxago izan gara. Era, saldun egin dute 82 akatu dituzte. Ogro normal 56, 10.415 puntu mina egin dituzte. Osea, mina egiten dute 89. Hemen da 22 eta 1.614 puntu min eta minaren balioa 1.657, 182, 400 eta piko. Ba, bueno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustuko esan zaizuela eta hurrengoan gehiago.